arroxa eta leuna. Bazen behin, elefanten herrialdean, elefante saldo berezi bat. Emeek begi handi eta distiratxoak zituzten, eta azala arroxa. Elefante kume emeek jaioz geroztik egunero peoniak eta eguerdi lilia besterik ez zuten jaten. Horregatik zuten kolore hori. Peoniak eta eguerdi liliak ez ziren oso janari goxo eta egokia, baina ezin hobeak ziren azal leun eta arroxa lortzeko, eta begiak distiratsuak izateko. Peoniak eta eguerdi liliak lorategi txiki batean hazten ziren. Han barrenean sarturik, elefante emeak jostatu egiten ziren, eta loreak jaten zituzten. Moiteak, esaten zieten aitek. Eguerdi lili guztia jaten ez badituzue, peoniak jaten ez badituzue, ez zarete inoiz izango zuen amak bezain polit eta arroxak, eta ez duzue inoiz begi distiratsurik izango. Inork ez duzuekin ezkondu nahiko handitzen zaretenean. Eta kolore arroxa errazagoa agertzedin, elefantetxo emei zapata eta lepoko arroxa jartzen zizkieten, eta begizta arroxa politak buztaren muturrean. Peonia eta eguerdi liliek itxituratik elefante kumeek beren anaiei eta lehengusuei begiratzen zieten. Grisak ziren denak, jolasten aritzen ziren usain goxoko sabanan, eta belar berdea jaten zuten. Uretan eta loian ibiltzen ziren iraulka, eta goxo egiten zuten lo arbolen itzaletan. Baina bazen elefantetxo bat, Paskualina, eguerdi liliak eta peoniak janda ere, bat ere arrosa bihurtzen etzena. Eta horrek, elefantea ama tristatzen zuen. Eta elefantea aitaren asarrea pizten. Baina, Paskualina, esaten zioten. Nolatan jarraitzen duzu elefante eme bati hain gaizki ematen dion kolore gris horrekin? Nahite egiten duzu, kontra egin nahian? Aditu ongi, Paskualina, horrela jarraituz gero, ez zara sekula izango elefante eme eder bat. Paskualinak, gero eta grisago, ez zuen hitzik esaten. Eta gurasoi poz emateko, eguerdi lili bat edo beste, eta peoniaren bat, jan eta jan jarraitzen zuen. Ariketa, egun batean, Paskualinaren aita emeek etxe egin zuten arte. Galdu egin zuten alaba arroxa eta eder ikusteko esperantza. Paskualinak, beste elefante emeek ez bezala, ez zuen izango begi distiratsurik. Eta bakean uztea erabaki zuten. Paskualina, poz-pozik, barrutitik atera zen. Zapatak eta lepokoa erantzi buztaneko begizta arroxak kendu, eta batera eta bestera ibili zen bere kaxa, libre, belar luzeen artean, fruta goxo zamatutako arbolen azpian, eta iraulka ibili zen loiputzu ederretan. Gainerako elefante kumeak hari begira gelditu ziren lorategi esitutik. Lehenbiziko egunean, izuturik. Bigarrenean, kezkatuta. Hirugarrenean, harrituta. Eta laugarrenean, inbiriatan. Ausartenak, bosgarren egunean, barrutitik ateratzen hasi ziren banan-banan. Eta zapatak eta lepokoak eta begiztak hantxe gelditu ziren. Botata, peonien eta eguerdi lilien lorategiko bazterrean. Belar berdea probatu zuten, eta dutxa freskoa eta fruta goxoa, eta alai jolastu ziren. Eta siesta egin zuten arbola ostotxuen itzalean, eta jakina, orduz geroztik aietako bakar batek ere, ez zuen berriz ikusi nahi izan zapatarik ez peoniarik jan, eta are gutxiago barruti batean sartu.
Aspaldiko garai hartatik, elefante taldeko kumeak jolasten ikusten dituenak nekez bereiz ditzake zein den emea eta zein den arra.